Aurten abehieguna Eskualegia Bai eta Euskalegia Bilduk deialdi amankomunean antolatuko dugu, Donibane Garazin alde batetik eta Iruñan bestetik, bi itzordu, baina mezu eta proiektu bakararen zat. Aurtengo abehieguna kontestu berezian gertatuko da, fasismoaren eta autoritarismoaren igoera bat ikusten dugulako, Frantziak estatuan hau atoja horien kontrako erantzun bortitzean ikusi da, estatuaren izaera autoritarioa agerian gelditu da, eta Espainiak estatuan ultra eskuinaren igoerarekin eta zabaltzen diren mezu batzuekin ere, ba, kezkatzeko arrazoinak badira, Euskal Herritarrek aspaldian lortu dituzten eskubide sozial eta politiko batzu irriskoan jartzen direlako. Ordan Euskal Herritik, ba, erri gisa erantzuteko garaia da, erri izaera azpimarratzeko garaia, erri gisa aurrera egiteko eta aurrera egin nahi bada, ba, guretzat argi da buru jabetza ezinbestekoa dela eta estatu independentea ezinbestekoa dela. Ordan, zentzu horretan, ba, deitzen ditugu abehieguna ospatzera Euskal Herriak aintzina egin dezan nahi duten Euskal Herritar guztiak, erran bezala Iruñan eta Donibane Garazin.